Hau ez da, zuk hobeto jateko, eh? Hau da, denok jateko hasteko, eta tanoski, denak hobeto jateko. Baratza landuz eta ikasiz eta itxi joan dira urrutirago ere. Hau da, denok jan behar dugu ona, baino gainera lurra ere aberastu egin behar dugu. Jendeak esaten dineri, jo, Grezia moztu egingo ez, zatik txori jaten diete dena. Baina gizona, ze egoista zehazu. Osea, zuk ezin dezula janda txoriei ukatu behar diozu, ez gizona, jarri bi edo hiru Grezi, torroa jango ez dutetenok. No?